Baina gaurko tutorialean tips samur batzuk ikusiko grabaitea asko orduan erabiltzen dianak. Orduan hasten baldin mazabitz edo proiektu bat baldin bakotzu, rekomenda bete dutzut bideo hau ikustia. Orduan lehenik eta behin, laktantzia zenbatean dagoen behituku, grabaitea asko orduan ez egiteko ahotsakin arazoik. Orduan behituko optionsen, audio settings, eta hor behituko zenbatean dagoen kasu honetan 112 hau, kantidade honan dau. Hori guk ajustau jako segun mikroa zerakoa da, eta hori dana, baina garantzitsua grabaitea asko orduan salatarik esartzeia. Orduan gomendaketa hotze hori 112, hor gutxi gora bera baremo hortan ibiltzea. Zuek ikusiko zuek grabaitea asko orduan salata asko sartzen da, edo gutxiu, orduan oso garantzitsua laktantzia, behitu zenbatean dagoen. Behin pauso hau mundu dakula, behitu biako abestizak zenbat BPM-akon. Hori Googleen behitu biako zen pagina baten bitartez, eta behin jakigula zenbat BPM-akun, horko izan boteko hori izan ikustuzen lekuan, hor onduan ajustau biako BPM-ak. Oso pauso garantzitsua bai. Behin BPM-ak eta laktantzia ondo neurtuta dakunean, horrengo pauso izango zen mikrofonoan volumena eta aurikularana ajusteitea. Lehenik eta behin aukeratu inbiakoen ze kanaletan gurako ken sartzeia. Gure tarjeta sonidoak bi sarrera dako, orduan bat edo bestian sartu biako beke. Eta hori. Nire kasuan mikrofonoa 8 eta 9 artean jartiak guztai jetxat. Nire mikrofonoa izitzakolako salata asko sartzen. Baina hori bakoitzak segun zein mikrofonoakon bere erala jarri biakoen. Garantzitsua salata asko esartzea grabaitea asko orduan. Eta aurikulara gutxi gora bera 5 eta 6 artean jartia guztia etxat. Hola, basia ondo entzuten da, ahotsa bai ondo entzuten da, eta ondo zuna egin da. Beste pauso garantzitsu bat izango zen mikrofonoaren entrada aukeraketia. Kasu honetan edozein kanal aukeratu beke, eta goizan eskuman non jartzen dauen lekuan, in bat edo in bi aukeratu. Segun gure mikrofonoa ze kanaletan dauen sartuta. Orduan aukeraketan du, ditxago aceptar, eta jazta, grabaiteko aukeria hau. Garantzitsua ikustia behian ikusten den puntu hori gorrixa ikustia. Eta horrengo pauso izango zen grabaiten azteia. Grabaiten azteko orduan euki kontuan mikrofonoan da zuen artean gutxi gora bera 20-30 zentimetroko distantzia bat egotia. Eta nire kasuan guztaetxat mikrofonoa apur bat altu eukitea ahotsa hobeto entzun alizateko. Nire kasuan rapa grabaiten dutenez, nahi ondo tortitxat, baina segun estiloa edo ze musika mota grabaiten duzuen, mikrofonoak gora edo bera balko zuen jarri. Nire kasuan hola ondo guztaetxat eta hola grabaiten dut. Kontuan euki bai, grabaitera asko orduan ez egitea kaputxaik edo gorroi jarria aurikularren atzetik. Eta horrengo pauso izango zen grabaiteko bai emun, eta gurra.